Ongi etorri adiskide maiteok Eneagramara, giza pasioen mapa koloretsura. Gure gaurko gonbidatua mugimenduan dago, eta geldi, etxean eta atzerrian, orekan eta beti orekabila, gordin eta goxo. Koreografia bati jarraika egiten du dantza eta improvisazioari lotuz. Itsasoa eta lehorra, likidoa eta solidoa, arima eta gorputza, musika eta isiltasuna. Balet dantzaria da bera eta dantza garaikideko basapiztia. Gaur, Eneagraman, Amaia Elizaran. Amaia, ongi etorri Eneagramara. Mila esker. Gure gonbidapena onartzeagatik. Eskerrik asko zuei. Guri hemen Eneagraman gustatzen zaigu dibersidadea bilatzea eta, jende desberdinarekin hitz egitea. Zure kasuan esan behar dut, ona datorren lehenengo dantzaria zarela, beraz mila esker horregatik ere. Zuretzako ere berria ote da Eneagramaren kontua, edo ezagutzen zenuen gure gonbidapena jaso baino lehen? Ba ez nuen asko ezagutzen, ona pixkat. Entzunda bazenuen, baina sakondu gabe. Izena, baino gehiegi jaken gabe. Eneagrama autoezagutza tresna bada, ez? Eta, barne garapenerako tresna bat. Bai. Zuk baduzu besteren bat, Eneagrama ez bada besteren bat? Buf, atope, pilo bat. Bai. Beraz, geratzen zitzaizuna, hau da, ez? Bai. Bai. Dantzari moduan aurkeztu zaitut, baina yoga irakaslea ere bazara. Eta hortik zijoan apur bat neure galdera, ez? Yoga ere bada, batzuentzat ariketa egiteko modu bat da, baina orokorrago hartuta, garapen personalerako bidea ere bai. Bai, eta gaina uste oso nire kasuan dana lotuta dago, nire sorkuntza, nire dantza, mugimendua, yoga, meditazioa, uste dana bat egiten dutela, bide bat uste topatu detela, eta bide hortan sorpresa desberdinak topatzen hori da, dituzu. Gauza guztiakola bat jarrita, bide hori ematen. Eta yogarena noiz diskubritu zenuen? Yogarekin hasi nintzen 16 urte nituela, bai, konservatorioren asignatura bat zan, ez? Madria jo nintzen 16 urterekin, eta derrepente yoga. Eta garai hartan egia da, yoga egiten nuen, baino ez nion gauza guztiz harrapatu. Oso ondo ite ziten, baino uste edade horrekin ere goendikan gauza ez dituzula perzibitzen, eta, gero ontzan tartetxo bat hor paroi moduko bat izan nula, baino gero berriro harrapatu nun yogarekin bidea, eta guain nago atope bai. Aipatu duzu 16 urterekin Madrilera joan zinela, ikastera, bakarrik joan alzinen, adin txikikoa izan da? Bai, eta eskerrak emendikan ere gurasoei utzi ziatela, 16 urtekin Madrila juten ni bakarrik. Nolako esperientzia izan zen hori? Niretzat izan zen esperientzia maravilloso bat, leheno ez, elkarrizketa hasi baino lehengo batzen nintzen, 16 urterekin, nolako izan juten nintzen batxillergoa aitea, ordu bitan ateatzen nintzen, metro hartu, 3 konservatorioa hasten nun, eta metrotikan konservatorioko paseo izaten nun, ze poza, nahi naiz, Madrilen nago, dantzaitean hijoa, eta txalde osoa dantzan basako, Ametsa beteta. Bai, ez dakite, denentzat ala izango ditzatekeen, ez? Hain oso agenda betea, oso egun betea, amaituko zenuen eguna, baina bakarrik bizi zinen? Ez, lehenengo 2 urtetan residentzia baten honi izan, zeaten inon, eta gaina residentziatan ere bai, 18 urte eskatze zituzten, orduan... Claro, universidadeko ikaslei begira. Eta oso zaila izan zen topatzea loiteko tokitxo bat, eta azkenen topatu nun, eta... Eta horrelako hiri handi batean, 16 urterekin, zu gustora? Zeure tokia topatu zenuen? Esken indeon, nire abetxa betetzen, dantzatzen, hemen ez neukan aukera, ez, garai hartan... baleta bazeon, baina dantza garaikidoko klaseak etzean hain erraz topatzen. Goi mailara igual, ez? Noizbenka etortzen zean koreografoa kartelekura, eta bazen eukan hor aukera probatzeko gauza ezberdinak, baina Tolosan Donostin baleta zeon, etzeon garaikidea, orduan, egunean 5 ordu dedikatzea dantza garaikideari, jogari baletari ez, baina dantzari, hola orokorrean, zorte bat, niretzat. Gero Madrilen, geratu zinen, eta hainbat konpainietarako lanean aritu zinen, eta momentu batean, zeure konpainia propioa ere sortu zenuen, ezta? Ez dakit hori behar izan artistiko bat izan ote zen, edo gehiago praktikoa. Azken aldean igual, ulertu pixka gehiago nola dijoan bara gainare. Gara hartan, nire burun zeon, ez dakit blokeo bat zan edo zertzen, baina ez nitzela gauzak sortzeko, zere ideiak ez neuzkan. Ez? Besteek pentsatutakoa, besteek sortutakoa dantzatzera mogatzen zinen. Agian, konservatorioan edo dantza akademikoetan eta
eskoletan, daolako modu bat, eta segun ze irakaslekin zaude baita, dago modu bat sortzeko, eta orduan ematen du ez balin bazea ondo adaptatzen den modu hortara, baina ezin dezula sortu ez. Orduan, nik ez azkat inoizola ideiak nire burun zatet, hau sortuko dut, eta sortuengo dut. Baizik eta pixkat, estudioan sartzen naiz, galdu iten naiz, investigatzen ditut gauzak, eta hortikan pizten zait, igual probatungo dut. Baina lanarekin hasi nintzen momentu hori etzan premeditatua izan. Gelditu nintzen alde batetikan langabe, kanpoan ibili nintzen, Londresen, Madrilen, baina dantzari freelance bat bezala, eta artista asko bezala, ez iristen da momentua, ez da hola ezer. Eta esan bueno, ez balin bakat ezer, nik asmatu beharko dut. Saiatu ingo naiz, ez? Eta saiatu nintzen, garai hartan Inglaterrako dantzari batekin kolaboratu nun, zen garai hartan erdi Londres, erdi Dublinetikan ere pasa nintzen, eta hori zantzen ere lehenengo kolaborazioa, eta gero ja asizian emanaldik ematen, eta Tolosan gelditu nintzen, eta 10 urte pasaia. Bueno, horrek ematen dizu aukera, zeure jaioterrian egoteko, ez? Naiz eta gero, asko bidaiatzen duzu, noski, zeure pieza horiek erakusten. Bai, eta gaina ez nun espero, ez? Batzutan buruan sartzizute dantzari bezala inberdituzula audizioak, kanpora jun, kanpoan bideatu zure ogibidea, eta unin martzala, eta aukera bakarra hori dela, ez? Eta egia da, ez da bide erresa, hemen Euskal Herrian ez, baino badagoela modu bat, egin daitekela, eta batzutan gustuagoa egiten dezuna ere baita, ez? Esaten dezu, jungo naiz dakiz zerri txiki batetara hor Alemanian dantzatzea. Agian ez zaite zer galdu hor. Bai, baino igual, ja ez. Konpainia propioa izan da, ez da bakarrik zuk sortzen dituzula zeure piezak, eta zuk dantzatu, eta zuk dana egin. Bueno, dana bai, baina baita ere gestore lanak egin beharko dira, eta lan aspergarriak, eta diru laguntzak eskatu, eta olakoak, zelan dara mazu hori, parte hori, burokratikoagoa. Gaizki. Inin behar da, eta guain ja pixkat hobeto eramaten dut, baina gogorra da, ez. Azkenean dantzari bezala, edo sortzaile bezala, gustatzen zaizuna da, sortzea, dantzaitea, eta ez ordenagailu baten aurren egotea, eta gaina fakturak egiten, eta fakturak egin, ezakiz, eta askotan jakin gabe, ez? Jartzea hor ataskatuta, eta esatu, hau nola, inberda, gaizken gobet, osea, frustrazio bat hor, baina, bueno, pues ya está. Ikasten zoaz, eta ja, asko ikasiet. Beste aldaketa bat izango da, imaginatzen dut, beste norbaitentzat dantza egin behar duzunean, sartzen zara beste norbaiten proiektuan, eta hor daukazu taldearen babesa, ez? Eta zeure konpainia propioa izan da, bakardadea ere egongo da. Naiz eta beste batzuekin kolaboratu, zeure proiektua da, zeukatera behar duzu aurrera, eta bakardade hori sentituko duzu, astuna zaizu bakardadea. Lanean eta orokorrean, bietatik galdetuko dizut. Batzutan bai, baina batzutan oso beharrezkoa eta asko gustatzen zait. Egia da, oain dela 10 urte, hasi nintzanean, asko kostatzen zitzaidala jutea estudiora, ni bakarrik, eta demora pasatzea, investigatzen, sortzen, inungo kanpoko inputik gabe. Arraro egiten zitzaizun. Juten ditzan, eta galduta zaude, nondik hasi, noan hijoa, ez dakat kanpoko begiradarik, eta gaur egun, sartzen naiz, eta galdu biten naiz. 4 ordu, 5 ordu. Telefonoa itzali, eta hemen nahi. Gaina kapazena, modo avion, eta galdu biten naiz, ez beti, baina egun honak badira horiek, ez? Bai, eta asko disfrutatzen dut. Eta uste importante dela, ze batzutan ez, beti beharrezko beste kolaboratzaia eta beste eta asko gustatzen zait kolaboratzea, ze baita beste gauza berriak jartzeitu zure lanen, eta lana batzutan handiagotzen da, ez? Baina bakardadeare bai. Ikasi duzu gozatzen, ez? Bai. Hemen eneagraman askotan esaten dugu eneatipo batekoak garela, baina hori mugimenduan dagoela. Ez gara eneatipo batekoak beti, bidaia bat egiten dugu, aldatzen goaz, eta bueno, zuk zeuk ere esan duzu, horretan ikasi duzula, edo gozatzen duzula orain gehiago bakardade hori, ez? Hala ere, kolaborazioak sarri egiten dituzu, bereziki musikariekin, ez da? Nire bigarrengo piezan ja Xabier Zebiriorekin kolaboratu nun, eta hortikan aurrera ja ustet pieza guztitan egon naizela kolaboratzen musikari desberdinekin, eta niri horrek bizitza oso ematen dit. Osa, okitzea zuzeneko musika eman alditan, ematen dit lujo bada. Ikusle bezala ere gozatzen da asko hori. Bai, eta azkenean nire sortzeko modua naizta bakarrik egon, eta batzutan baita musika gabe lana egin, normalean musika jarri, eta hasten naiz nire gauzekin estudioan ordun. Normala da dantza eta musika elkarrekin joatea, ez? Beti egin izan dute
bidea ziurrenik dira arte espresiorik zaharrenak, ez? Betidanik existitu diren horiek, hasi ginen agian idazten edo eskultura egiten, baina suposatzen dut, bueno, oso berezkoa dugula bai musika eta bai dantza, ez? Iaia gorputz barruan. Uste txikitatik naturalki ateratzen dan zerbait dela, baina gero galdu iten dela, ez balin badezu. Bai, tana bezala, ez? Ez baduzu, bueno, talentu berezi bat behar da, eta talentu hori ere elikatu, ez? Eta inguruaren babesa sentitu hori garatzen jarraitzeko. Baina beste arte inguruan ere galdetu nahi nizun, badaukazu beste afinidaderik, beste arteekiko zaletasunik edo... Ikusle bezala edo nik praktikatzen ditutenak. Bueno, biak. Bai, beste bat praktikatzen duzu orduan? Bai, ez talentu... Sekretua da, unere intimidadea. Bueno, horretarako gaude, hemen intimidadea kontatzeko. Bai, batzutan margotu iten, bai, guanela gutxi hasi nintzen. Oleoan? Edo nola? Edo zer gauzarekin, behitu ze ondo. Bai, nire aurreko kolaborazioan, Lia Momueli abeslari irlandarrarekin lan egin nuenean, beha beti zeukan zerbait, berdin zuen igual kaletikan hartzezun ezak zer, eta hartzezun estudiora, eta entxegoen artean jutzezan kamerinora, edo emanaldietan, eta derrepente hastezan margotzen, tania. Inbidia mazizun. Zaten esken ezakit, margotzen ez marrazten, ez zer, eta saiatu zea, bani, Bosturtu dituenean, haien bai. Zutan konturatzen naiz, nire sortzeko modua, lotuta dagoela nire dantza sortzeko moduari, eta interesgarria da, ez? Azken nire pertsonalidadetik edo praktika edo eneatipotik. Agian datorren zerbait da? Laster jakingo dugu. Bai, ez dakit. Osa, azkenen dena lotuta dago ez. Da, batzutan separatzen ditugu arteak, baino... Bai, toki beretik ateratzen da, eta joera berdintxuak azaleratuko dira. Bai, orduan hor zerbait irekida, eta igual beste gantza batzuk ere irekitzen dira, ez dakit. Bai, dana probatu beharko duzu. Txikitan abeslaria izan nintzen. Bai, ere bai. Eta gaur egun ez duzu abesten. Dutxan bai, ez? Dutxan bai, baina ez dakit zerbait atera nahi du ustez, baina ez sentitzen duzu profesionalea, baina zerbait badator ustez, zakit. Bueno, hemen baduzu mikroa, zerbait kantatu nahi badiguzu, ez dugu inoiz egin, baina improvisazioari irekita gaude, hemen. Zeu ere, improvisazioari irekita zaude, dantza sormen prozesu horietan, batzutan lanak oso koreografiatuak datoz, eta beste batzutan aldiz, improvisazio egiten da. Improvisatzean, noski, lanketa batekin. Asko landu behar da, improvisazio bat funtzionatuko badu, ezta? Bai. Nola da zure harremana koreografia versus improvisazio horretan? Kuriosoa da, hasieran hasi nintzanetik ona ikusita hola pixkat ibilbidea, material koreografikoa galtzen jundala, eta geroz eta askatasun gehiago daukatela azkeneko piezetan. Goratzen naiz, nun lehenengo pieza luzea zan, kasi matematikoa, dena oso neurtuta, eta guanekan ikusten dut bideoa, eta esan dut, ze, marabila, baina, zerbait oso berezia zeon, ze hastazun hortan, baina orain... Nik uste, nire ametsa dela, eta esango dut, igual beti iten da, norbaitek deitu iten dit. Topatzea, konfiatzen duten artista batekin espazio batean, ensaiatu gabe eta zer, eta egin emanaldi bat. Uste hor bukatu nahi detela. Orduan nago, transizio hortan. Eta kuriosoa da baita, azken aldean egin dituten, bipizetan naiz eta bide oso markatua izan, edo bide emozional, edo pauta oso argiak izan, geroz eta irekiagoak direla, eta geroz eta ordu gehiago sartzeitutela estudioan. Hor bada baita lanketa bat edo investigazio bat, nola iritsi askatasun hortara, improvisazio hortara nondikan iristen zea ez, ze pauta ematen dioten nere buruari foko batekin ateratzeko improvisazio hortara, baina aldi berean ez eukitzeko koreografia bat. Suposatzen dut behar dela eskarmentu alde batetik, ez? Esperientzia hori, seguridade bat emango dizuna. Konfiantza. Eta momentuan utxe egingo ez dizun konfiantza hori, ez? Hori lortzen denean, bai, artista moduan ziurrenik iritsi zara nahi zenuen tokira. Agian, bai. Edo agian ez, agian iristen zara, beste zerbait sortuko da, ez? Bai, seguro. Oso inkietoa zara alde horretatik, ez? Oso. Bai. Batzutan agian geratu egin behar duzu, lesioak datozelako. Hori bada dantzarien mehatxu bat, beti buru gainean daukaten mehatxu bat, beldur bat. Zerbait berezia egiten duzu, lesio potentzial horiek saiesteko, zeure burua modu bereziren batean zaintzen duzu? Justo orain dela 3 urte lesionatu nintzen lehenengo aldiz. Ez ditut inoizola minik izan, nahiko 3 urtekin hasi nintzen dantzan, eta... Arazorik ez. Ez eta arazorik Ordan ja invulnerablea zinelakoan, ez?
Ez da, osea, batzutan min batzuk, hola, gaur ez dakizer, gaur bakizer, baino... Orokorrean ondo. Ondo, ez, aurrea atatzea. Baina guen dela 3 urte, inun emanaldi bat, horrengo gunen ezin ibili, nere oean neon, kristonin inflamazioakin, izan zen, hola, anekdota. Eta orduan, klaro, izan zen, como, zerbait gertatzen ari da, Porque petatu indet, baina, klaro, ez petatu indetelako ezakitzen mugimendu gaizki, petatu dut, ezakitzen bat urte pasaititelako, seguraski ohitura txarrak hartzen, edo ezakitze baldintzatan dantzatzen, ezakitze motatako lurretan, gero agian ez nintzen hain konstienten ere gorputzataz, eta orduan hor, irek ez hitzaiten mundu bat. Garai hartan emanaldiak neuzkan, udara hortan, ez nuen gelitu nahi. Alde batetikan, sormen hori eta nire lanak bizitza osa ematen ditelako, eta baita, pues, dantzaria naizelako, autonoma naizelako, eta ez dalako. Zintzara gaixotu autonomo guztiak bezala. Jarraitu behar nuen. Baina, ja nire buruaz izan hor jarraitu behar dut. Nola jarraitzen dut? Nola aldet dantzatu minigabe, pasazan inflamazioa eta min handi hori pasazan, baina molestia dazkazu. Berriro dator bueltan. Hortxe dator eta beldurrak. Claro, orduan aurreko ezakizen bat urtetan oso eroso egon naizen zerbaitetan, ja ez zaude hain eroso. Ez zure gauza da, dantza, baina bildurrak. Orduan nire azkeneko 3 urtetan izan da, investigatzen nola jarraitu dantzatzen minik gabe. Eta galduta nago investigazio hortan. Osea, ez nago galduta, fokoa oso argi daukat, baina orduak pasatzeit bai, topatzen ari naiz, baina, klaro, astezea hilo hortatikan tiraka, eta konturatzea hor agian zenbat blokeo zoden korputzean, eta zenbat forzatu deten, konturatu gabe. Zenbat desikasi behar den, ez? Desikasi berriro ikasteko. Hori izan da nire imaginarioa ere bai induela. Porque beste dantzateko modu bat irekizait, beste mundu berri bat irekizait, beste sortzeko modu bat, beste interes batzuk, beste galdera batzuk, 8.000 galdera dauzkat nire buruan, ez? Eta erantzun gutxi dauzkat. Eskertuta zaude orduan. Osea, da, pasatzaiten okerrena eta oberena. Oso frustrantea izan da, oso gora, baina aldi beren esatet, baina, como, leheno ez nintzen, oza, ez da 12 urte, igual 12 urtekin jan ere eskuik aldakaia blokeatuta zeon, porque igual, etortzez ezkit, nire recuerdoak baleteko klaseetat, eta hola, igual, da kazular kriston tensioa gorputzean, ez? Eta guain kapazan nahi gauza horiekiteko, orduan, nire buruak itegola. Ze ondo, lortu duzula patxada hori, eta denbora hori eman diozula zeure buruari bilaketa horretara emateko. Bai, eta oso fisikoa izan da, gorputzetik abiatuta, baina baita ere ez, gorputzan dazkagun tensio min eta asko etortzen dira emoziotatikan, eta orduan emozioak eta gorputzan arteko lotura horiek ere bai ez, pues agian nola afektatu dute nere... Hori ere blokeatuta egongo zen, imaginarioan badugu balet dantzari hotz eta inkluso erreprimituaren irudia, ez? Claro. Baina hortik askatu zara. Askatu naiz, baina uste yogaren bitartez, meditazioaren bitartez, mugimenduaren bitartez, bai, pixkat gerturatu naizela baletera. Ni nire gorputzarekin jartzen naizenean estudioan, nire praktika egiten, nire dantzan, nire yoga, zakezer. Etorri zaizkit, baleteko klasetako oroitzapenak, eta beste modu batean ikusten dituzu. Gorputzaren bitartez, oza, ni neon nire gauza superzentratuta, eta derrepente, etorri flash bat, ezakitze balet klasea, eskuiko hanka ezitze dalako igotzen. Kriston frustrazioak, klaro. Nire eskubiko aldaka, hola, ez? Igual ez dakazer ikusia, baina igual bai. Bueno, ematen du baietz, ez? Igual bai. Eta, mundu bat. Hau emat, 3 podcast grabatu dezakegu. Honekin. Ondo, berriro gomidatuko zaitugu. Zemen denbora mugatua da. Baina beste batean ere gomidatua zauden oski. Etxera itzultzea zelan dara mazuk. Ondo... kostatu egiten zaizu, kanpoan bolada bat eman eta gero etxera bueltatzea, adaptazio momentu bat aldi bat behar duzu hor? Batzutan asko gustatzen zait etxea bueltatzea eta etxean sentitzea, beste batzutan kriston bajoia. Baino bajoi horiek pixkatu beto 10 urte ondoren lortu dut eukitzea klase gutxi batzuk, astelenetik asteazkenea, bakarrik. Eta gero ostegunetik igandea daukat margena emanaldiak eta nire gauzatxoak iteko. Orduan, nire egunerokotasunean ez dakat rutinarik, eukitzea
klasetxo horiek rutina moduan, lagundutik date bai sormena aldetikan, ukitzeko egin behar bat, ze bestela batutan ez gutentzea bira bat iten dezu, ezak zer, energia pilo bat, dena eman, iristezea etxat, eta orain zerrez, zula hori. Bai, eta nei horrek kriston pila laguntzeit. Klaseak, dantza klaseak dira edo yoga ere bai? Dantza garakideko klaseak emate ditut eta yoga klaseak ere baita. Biak. Eta biak oso lotu daude. Osea, fokoa berdina da bietan, baina formatu desberdinetan. Eta azkenen ere kreatibidadea ustet hor partekatzen detela. Amaitzera goaz, baina galetu nahi nizun apur bat, nik ere ez dut asko ezagutzen dantza escena Euskal Herrian. Nola deskribatuko zenuke, nola dago gaur egun? Aldatu egin da, azken urteetan, hobera egin du? Nere generazioa da gehien ezagutzen detena, eta bai asko kanpora jun behar izan ginela dantza garaikideko ikasketak itea, eta asko bultatu ingea. Eta asko ari gara hor gure sorkuntzekin, gure gauzatxoak sortzen, eta uzet asko hobetu dala. Edo igual agian da ni naholako hor zirkulo hortan sartuta, eta saiatzen naiz gauza guztiak ikustera, ez? Baina, bai, uste kalitate handiagoa eta aukera gehiago. Bai, aukera gehiago. Egia da, ez da hola konpainia estable bat, dantza garaikidekoa daukana estabilidade bat urte osoan zehar, ez? Dia proiektuak, eta baita batzutan gertatzen da, ez? Altxordien proiektuak, batzutan nire gure esaten, hau da, marabila bat, eta batzutan desagertutea, ez? Edo, ez daukate bisibilidade hori, eta hori ere ikusten nire behiekin eta beste batzuk agian ez hartzen dute fokoa. Eta hor zer beharko litzateke instituzioen babesa eta laguntza horrelako azpiegitura bat mantentzeko? Ze behar dan. Baina bai, behar da hori eta baina baita nola sortu publiko bat, ez? Hasieratikan, agian ikastoletatik hasi barko ginen, bai, umeak dantza ikustera eramaten. Bai, egia da, besteak egiten direla, antzerkia, zinema, literatura noski, baina dantza oso aparte dagoen disiplina da. Dantzagunea beti hor dago, saiatzen hor publikoa, harrapatzen, ekimen piloa daude, baina hala ere... Gehiago behar dira orduan. Aurrera begirako zerbait, ez? Lana da beteko. Beti oberatzein dezakegu, eta esperantza horrekin geratuko gara. Ez dakit, fijatu zaren, baina izan dugu aditu bat begira, eta espero. Nila urduri, no? Ez egon urduri, egon dari urduri bera, ze berak egin behar du lana orain, eta zeure eneatipoari buruz zerbait esan. Beraz, ondo iruditzen bazaizu, Jokin Amestoi gure adituari sarrera emango diogu. Berriro hemen, ze modu zaude? Oso ondo. Bai, gertu gaude orain. Gogotxu. Gero eta gertuago, Txikiagoa da, eta bai, gero eta gertuago gaude. Oso ondo. Baitu, Amaia aurkeztuko dizut. Amaia ere gertu nahi dut. Jokin, Amaia. Amaia urte askotarako, eskerrik asko. Tentuz, aritu naiz, denen zuten apunteak ere hartu ditut gaur. Eta, gaur ere erraz jarri dizu gonbidatuak? Ez horren beste sorpresa handi hartu dut. Enuen uste, baina hor gauza batzuk aipatu dituzu, eta... Pistak hor daude, eta zuk interpretatu dituzu. Hain argi dudanik kasunetan, beste batzutan argiago izaten dut. Bitu, humildadea dierazpen hau ez da. Kasunetan zalantza batzuk izan ditut, bada ez bada bi galdera egingo dizkizut, baina uste dut baietz, badakidela nondik zoa zen edo zein enetik baurikin egingo duzun bat. Bai, ez dugu esan, baina mutura horrean daukagu txokolatea, karamelo bat, eta fruitule horrek. Ez dugu horrela bereziki eskaini, baina ikusi dut ez duzula ezer ukitu ere. Bada ez bada argi zegoen gonbidatorentzako zela, ez... Ni bazpare, hortxe. Horrekin dena esan duzu, bazpare. Hori da entzun nahi genuena. Ados, bi galdera. Gero A, B eta C aukerak emango dizkizut eta bat aukeratu beharko duzu. Nazio artean ospe handia duen koreografo batek bere sorkuntza berrian parte hartzea proposatu dizu. Hainbat herrialdetako 10 dantzari. Sorkuntza egonaldiak Parisen, Belgradon eta Oslon. Bira Europa osoan zehar. Baina, ia urte osoa igaro beharko zenuke etxetik kanpo. 3 aukera. A. Azkenean, iritsi da horren beste desio nuen aukera. Abendura berria. Bagoaz! B. Duela urte batzuk alako lan eskaintza bat jaso izan banu, zalantzarik gabe, bai ez esango nioke. Baina gaur egun, sekulako pereza ematen dit ara eta ona ibili behar izateak. Eta nire burua ondo zaintzea, hori bai, hori lehentasuna da. Beraz, ez esango dut. Eta C. Aukera paregabea izan arren, agenda beteta dut datozen hilabetetarako. Emanaldiak lotuta, obra berri bat sortzeko konpromisoa. Eta lehentasuna, nire konpainia da. Ondorioz, pen handiz, baina ezin dut onartu lan eskaintza hori. Beraz, bai zuzenean, ez zuzenean? Bai. Aventura.
osea, bai, nire proiektuara pixkata aparkatu eta beste, osea, ekipo batekin horbiran jun eta bakarrik jundantzatu eta... Ze erosoa, ez da? Bai. Naiz eta etxetik Osea, kanpo... diaten. Bueno, hemendik ere egin daiteke deia, Eta hemen badugu hautagai on bat horrelako proiektu baterako. Hemendik gutxira telefono deia baldin badukazu, gero guri kontatu mesedez. Gertatu izan zaigu, Bai, gertatu izan zaia. Venga, a ver. Enuen uste, aukeratuko zenuenik. Bai, ama, gure jokin kolokan. Baina uste, baietz. Aitortu barra dute nuela, espero. Egia, gero igual... Piskat beldurra zango nuna, porque zango, kriston gira, gorputza, lesioa, no seke, igual... Baina uste pentsatu gabe... Lehenengo bulkada, bai. Esan duzu? Bai. Hartuko dugu kontutan. Beste galdera bat, ziurtatzeko. Dantzako emanaldia duzu. Kalean. Herriko festak dira. Dantzan zauden bitartean, gau pasaz dauden gazte batzuk gerturatu dira zuen emanaldia ikustera. Ustut gertatu izan zaiola. 3 aukera. A. Maia, kontu zauek boikoteatu egingo dizutelako emanaldia. Neurriz pasatzen badira, gelditu eta etxeranoa. B. Lasai Amaia, antolakuntzakoak adi daudelako. Eta gazteak aztoratuz gero, eurak arduratuko dira egoera kontrolpean mantentzeaz. Eurak, alegia, antolakuntzakoak. Seguro, hitz. C. Zergatik erabakiote nuen dantzaria izatea. Batzutan pentsatzen dut bulego batean lanean askoz lasaiago biziko nintzatekeela. 3. Bai? Ez dakit ba. Bulego lan azitzen dugu apur bat. Bai. Baina baduzu... A ber, igual antolakuntzako segun gai alditan oso ondo tratatuak izan gea, baina toki batutan baita, tokatu zaizki guain besteko situazio gogor, kaleko piezetan, nire fitxa teknikoan, ez daude gauz asko, baina lurra importantea da, ez, dantzari bezala, lurra importantea da. Orduan, anekdota guztiekin, nijoa adjetibo gehiago jartzen fitxa teknikoan. Tipo, garbia, adokin gabe, aldapa gabe, jazak izan dauzkate, baina esket tokatu zaigu, 40 gradutan dantzatzea, eta lurrak kriston beroa, eta zin jarri eskua lurren. Tokatu zaigu, adokinean dantzatzea. Tokatu zaigu, aldapan, noski, hainbeste gauza... Irristakorra... Moskorrez inguratuta... Hori ez, baino bai juerga ondorengo egunean kristalitoak lurrean aurkitzea, eta zuek. Egotea garbitzen, berotzen, baino. Pues hola, hainbesteko historio, pilo bat gustatzen zait kaleko manaldia, gustatzen zait jendea oso gertu izatea, kaleko gordintasun hori gustatzen zait, baino batzutan ez kalea zer da. Ozein tokitan jartzea, plaza erdin, taberna ondon, edakize, o alia toki aproposak bilatu kalean, ez? Ze badaude toki magikoak herri guztietan, esango nuke, badaudela espazio magikoak, eta askotan badago beldur hori programatzaiena esaten dutera, eske jendean nola jongo da horreaino, si ez da juten antzokia, nola jongo da espazio hartara, baina eske igual nahiago eta ukitzea, askoz jende gutxigo, baina jendea zentratuta egotea lanean. Eta ez taberna ondoan, eta... Taberna ondo baten egotea baino, jendea tragokin, ezakize... Así que erantzuna, pues ezakite, igual bulegoarenak. Ados. Eta bide batez, dantza emanaldien antolatzaile ere mezua, zabaldu diegu. Zaindu maite duzun hori, mesedez. Zalantza izpi txiki batekin gaur aitortuko dut, baina bai, uste dut badakidela zein eneatiporekin egiten duzun bat. A ber. Amaia prestaltza dentzuteko? Piskat urdurena. 5. eneatipoarekin parekatu zaitugu. Eta nolakoak dira 5. eneatipoko pertsonak? Nahiko lotxatiak eta itxiak izaten dira. Mundua, eta batez ere beste pertsonak inbaditzaileak direla sentitzen dute sarrita. Horregatik euren burua babesteko asmoz, ez dute erraz konektatzen emozionalki besteekin. Ondorioz, batek baino gehiago pentsa dezake pertsona hotzak edo arroputzak direla, baina, kiba, kontrakoa izaten da. Alegia, itxaron, hori dator. Sentsibilitate handiko pertsonak izaten dira.
Normalean, gonbidatuek buruarekin baietz, esaten dute, zuk ezaugarriak irakurri bitartean, eta esan behar kasu honetan justo kontrakoa gertatzen ari dela. Gure gonbidatua, eskandalizatzen ari zara. Beraz ez dakit, igual nabarduraren bat sartu behar da. Gero lertuko duzu zergatikan sartu dugu bosgarrenean. Bukaeran iritsiko da, azalpena. Azalpen nagusia. Orain artekoarekin ez duzu bat egiten. Piskata tope juntzea, Bai, piskata agian gogorri. Baina, lotxatia eta itxia zarela uste duzu, edo kontrakoa? Ez du ematen, hemendik. Ez naiz itxiena, baina ez naiz superrireka, tipo, mundu guztiak indemora guzti, nire espazioa behar dute, bai, eta... Ados. Bueno, bakardadean oso gustora dagoela esan du. Hori da, biak behar ditut. Vale. Taldean daudenean, pertsona hauek, oharkabean pasatzea nahiago izaten dute. Bai. Horrekin bai. Pentsamenduen munduan eroso egoten dira, euren buruarekin alegia. Emoziekin konektatzea ordea kosta egiten zaie bosgarren enatipoko pertsonei. Karo, gero zu zaude eta zuk gorputzarekin konexioen dira daukazu. Zure dantzarako daukazune ofizio horrekin. Zure kasuan kostatzen zaizu emoziekin konektatzea ala ez horren beste. Tenga bena holanean horrekin. Vale, ados. Txaron, oren atur. A ver. Bosgarren enatiporekin bat egitu duen pertsonak, azkarrak izaten dira, euren intereseko gaietan adituak izatera iristen dira. Zientziak gustatzen zaizkie, baita humanitate kontuak edota arteak ere. Zergatik zientziak, baina zuk ikerketa hitza asko aipatu duzu elkarrezetan zehar, ikerketa beste mota bateko ikerketa, ez da, estudio barruan egiten duzuna, gero eta gustorago, gero eta erosoago, orduak konturatu gabe pasatzen direla. Oso analitikoa zara? Ez pentsa, batzutan bai, baina beste batzutan baita uste naiz eramaten, eta bai gustatzen zait gero observazio hori, ez? A ber, oraino dijoan gauza, zertan ari naizen, esperimentua, jolasa... Bueno, ez dakit zer esan, erdibidean bezala geratu zara, jokin amestoi. Ez da normalean gertatzen, baina orainkoan... Agian jarraitu beharko genuke, agian luzeago egin beharko genuke. Tortuko dut agian informazio gehiago beharko nukeela. Piskat, zehaztasun handiagoarekin. Baude personak ere oso liburuzkoak direnak, ez? Bederatzi bat eta bederatziaren ezagorre guztiak. Amaia, ez da zure kasua. Ez da zure kasua. Ez da liburu ireki bat. Horregatik berriro gonbidatu behar dugu, eta gehiago hitz egin honetaz, baina oraingoan denborari gabe geratu gara. Beraz, besterik gabe, eskerrak ematea beste behin. Mi esker zuen. Onaino etortzeagatik, plazer bat izan da. Eta hemen jarraituko dugu, eneatipo guztiei bueltaka, ikusten duzue, asko agertzen ari direla, eta uste dut, bederatziak jorratuko ditugula azkenean, ondo bidean. Ia, eta espada agertzen baten bat, aipatuko dugu. Oso ondo. Gogoan izan! Izaera eta jokaera ez dira gauza bera. Hori da. Besterik ez, bederatzi eneatipo, munduan egoteko, bederatzi modu. Beraz, hurrengo eneatipor arte. Eneagrama podcastaren bigarren denboraldia bueltan da. Begira produkzioek ekoitzi dute EITB Mediarako. Wow plataforman edo zure gustuko agregatzailean jarraitu gaitzakezu eta arpidetu.